Sortzaileak.eu atari digitala aurkeztu zenutelako atzo, Gotzon arratsaldeon. Arratsaldeon. Martin Ugalde Kultur Parkean bildu zineten, ondo inguratute egon zinen bebai, ezta? Bueno, Kulturgintzako sortzailez eta kulturgintzako hainbat lagun, berria bekarekin egindako ataria delako, eta berriak ere badituelako berria lagun, eta sare handia daukalako berriak, eta beraiei gonbidapena luzatuta, bai bildu ginen, taldetxo. Zer da, zehazki, aurkeztu dana? Sortzaileak.eu da, 7 kultura adierazpideetako 2250 sortzaileren fitxak jasotze dituen katalogo bat. Gaur egun, euskara sortzen ari garenon argazki integral bat emateko, kulturgintzan sormenetik abiatuta nortzuk ari garen jakiteko, hori da. Horrelako atari ezberdinak badaude, ezagutzen ditugu, literaturari dagokionez, musikari dagokionez, hau azkenien ikuspegi zabalago batetik aurkeztu nahi izan duzuen? Bai, gure atariak izan nahi du, alde batetik sortzaileon lana ikustarazteko, sortzaileo gu geu ere ikustarazteko, izan nahi du tresna bat kazetarientzako, komunikabideetako guretzat ezinbesteko bide lagun zaituztegun noientzako, hezitzaileentzako, antolatzaileentzako eta sale ororentzako, orokorrean. Egin duguna izan da, zurrupatu zuk esan duzun bezala, jada aspalditik gainera, interneten dauden hainbat ataritik informazioa. Helburua da, gure fitxa horietatik erabiltzailea joatea jatorrizko lekura, sortzezko abira esan dezagun, eta etorkizun batean zuzenean joan dadin, nahi baldin badu jakin norrari den ikusentzunezkoetan, joan dadila ganbara.eusera, sortzaileak.eusetik baldin bada ere, baina etorkizunean beti zuzenean jo dezala jatorrizko webgunera. Berba interesgarri batzuk, atzoko aurkezpenetik, bestak beste, torri buruz hitz egingo dugu, ikusgarritasuna sortzaileek beharko dute, babesa sortzaileek beharko dute, erreferentziak bai kanpotik zuen bilagoa zenak, eta zuentzat zeuen ingurukoek izateko bebai, bilgune izati helburu bebai, joango gara, gitxika danak esaten, hori dana izateko helburua badaulako horrenatzien. Nik atzo zanuen bezala, sortzaileak.eus bilgune bat da, eta hasia dago, gu, kasu honetan ni sorkuntza munduan, zaletasunetik hasi nintzen, eta bilgunetan ikasi dut, eta jente askori ikasi diot, eta jente askorekin ikasi dut, eta ikasten dut, oraindik ere, kulturgintzari buruzko ikuspuntu bat, jarrera bat, zeri kantatu, zeri idatzi, hori dena ikasi dut, eta ikasten dut jente askorekin. Eta azkeneko hamarkadan esango nukenik, badirela gai batzu rekurrentea direnak, eta uste dut euskal kultur ekosistema osatzen dugun eragile guztiok onartzen ditugunak, adostasunez. Eta da, bat, oso nabarmena, zailtasuna handia ditugula, gure lanak, ez bakarrik euskal herritar orori ezpada, euskaldun hori ere helarazten, sortzen dugu, baina koste egiten zaigu asko hori helaraztea gure herrikidei. Eta gero badaude, zuk aipatu bezala, transmisioa gakoa da, horre ere ikusi dugu eten bat gertatu dela, adibidez familia edo etxe giroko transmisioan, hezkuntza arautuan ez daukagula bermatuta kulturgintzaren, gure sormen lanen eta orokorrean kulturgintza zer den hori ez daukagula bermatuta, eta gure galdera da, 16-17 urteko batek esaterako amaitzen duenean ikasketa prozesu hori zer jakin behar du euskal kulturgintzaz, hori gehi plazak betetzearena, Euskal Herrian ditugun plaza fisiko asko esaterako publikoa dira, baina guk konstatatu dugu plaza publiko horiek ez direla betetzen bertoko sormenarekin, diru asko inbertitzen da azpiegiturak mantentzen, baina sormena erakusten ez da horren beste inbertitzen. Detail hori, galdera bazan, oso interesgarria iruditu zaidalako, fizikoki espazioak nola betetzen ditugun esate baterako Euskal Herrian, eta euskal sortzaileek fizikoki okupatzen dituzten, hori galdetuko zut, interesgarria dalako zer jakin behar du gazte batek kulturgintzaz, eta zer jakin behar dugu guk kulturgintzaz, zer da kulturgintza, zer ulertu behar dugu, hain zabala izan daiteke? Guk sormenari lotua,
ulertzen dugu kulturgintza dela sortzailetik hasi eta saleraino doan borobil bat, ez? Hor dago sortzailea, lehenengo salea egiten zara, eta guk daukagun, oraintxe bertan daukagun erronka handi bada sale gehiago lortzea, hau da, eskaintza ez dadila izan eskaria baino gehiago, hori guretzako erronka bada, baina edo zein persona sortzen da, edo pizten zaio sormenerako gogoa saletasunetik, ez? Eman egin behar zaio, eman egin behar digute, ez? Saletasun hori piztu egin behar zaigu, gero nahi baldin badugu guk, edo behar izana sentitzen badugu, sormenerako pausu hori emateko, baina gero sortzaileak behar du plaza bat, fisikoa naiz virtuala, eta hau ere virtuala da, telebista saio bat virtuala da, bere lana erakusteko, bere lanari buruz hitz egiteko, herrikideekin konpartitzeko. Behar du batematek antola dezala bere lan hori erakusteko modua, ez? Eta hori dira, herri mugimenduetatik sortutakoak, kultur elkarteak izan daitezke, gaztetxeak izan daitezke, erakunde publikoak guretzat oso importantea da hori nabarmentzea, kultur eragileak dira ere bai, eta horrela ulertu behar ditugu, ekosistemaren barruan, profesionalak daude, jente asko dago bizi dena sortzailion lanetik, askotan gu baino asko hobeto, kazetariak daude, zuek zabaltzen dituzue gure lanak, eta gero transmisiorako ezinbestekoa da, hezitzaileen lana, ez? Irakasleen lana, hezkuntza arautuan, baina hezkuntza araututik kanpoko hezkuntza ez formaletan ere bai, etxe giroan ere bai, eta gero salean, ez? Orduan guk ulertzen dugu ekosistema borobil bat bezala, hasi eta amaitu, elkar elikatu behar duten atalez osatu. Bai, ekosistemaren kontzeptori, esaten gabiltzena, eskaintza eta eskariarena, bitu, oso interesgarria iruditu zait, askotan pentsatu beharko genukena, gero guk momentu honetan gure lana udalako, nik sale moduen dinotzut, badakit zer dagoen, orain kazetari moduan eta lanbide moduan bebai, honi buruzko gauzekin egiten dut nik lan, eta nik badakit ze kalitatezko gauzak aurkezten diren, ze liburu ditudan, nik eskuartean ze disko entzuten ditudan, eta zelako antolatzen diren kontuak saltzen ditugun hemen. Oso salgarriak direnak eta nik sinisten dudana, egiten dudana. Hori ezagutarazi beharko genuke askotan pentsatzen dugu hori. Zer dago hor? Hor dago, erabaki behar dugula herri moduan estrategikoa zer den gure kulturarentzat. Eta gure kulturarentzat estrategikoa zer den erabaki behar dugu ekosistema osatzen dugun guztion artean. Denok eduki behar dugu aukera gure esperientzia, hemen jente asko dago urteetan eta urteetan egunero kulturgintzan, eta nik uste dut hoien jakituria, hoien esperientzia, hoien ilusio, hoien motivazioa ezin dela alperrik galdu. Hori logikoena eta zentzuzkoena da erabiltzea hori kultur politika bat proposatu, eztabaidatu, adostu eta gauzatzeko. Ezin da ulertu sortzaile lanaren ikusgarritasun hori lantzea, ez badugu ekosistema osoa aintzat hartzen. Bak, ze gertatzen zaion, askotan, gotzen bai, guk hemen gure hizkuntzan kaleratzen dien geuzek aurkezten ditugu, asko dakien jendearekin hitz egiten egon, beste kazetari batzuk, kulturkontuak lantzen dituztenak, beste kate batzuetan eta askotan hizkuntza ez dakitelako, hortxe galtzen gara, ezin dugu eztabaidatu, ezin dugu hartu emanak normalago baten egin, gaztelerazko kontuekin bai, baina euskerako sormen horrekin, hortxe amaitzen da. Ez dakit zein izango litzateken bidie bai horrek guztiak naiz eta batzuk galdu egiten duten, beste espazio bat zabaltzeko eta izateko? Atzoko hitzaldian proposatutako gaietako bat izan zen, gu behar dugula gizarte bezala, honi buruz eztabaidatu. Eztabaidatu sozialki egin behar da, ez? Kulturgintzarekin zer egiten dugun. Behar dugu itun sozial bat, itun politiko bat, eta itun kultural bat honi buruz hitz egiteko. Euskal Herrian hizkuntza batean baino gehiagotan egiten da kulturgintza, guretzat, hizkuntza zapalduta dagoen enean, hizkuntza normalizatuta ez dagoen enean, kultura nola ez dagoen normalizatuta, guk hori nahi dugu bultzatu eta sustatu nahi dugulako gainontzeko hizkuntzen pare egon gutxienez.
guri ideala da, hori baino gehiago izatea, ez? Euskarazko kultura izatea bere herrialdean, bere eremuan nagusi dena, eta ez kultura espainol, frantzes edo anglosajoia, ez? Gaur egun gu gara horren hartzaile pasibo, ez dago Euskal Herritar bat, zeinak ez duen jasotzen, berak inolako ahaleginik egin gabe, kultura frantzes, espainol, eta anglosajoiaren edukirik. Hori da, eta ikaragarri gustatzen zaidana, eta ikaragarria berazten nagoena, baina bestiek bebai. Baina euskarazkoa zuk bilatu egin behar duzu, alegina egin behar duzu. Besteak ez dizu eskatzen aleginik euskarazkoak bai. Gu iztun bezala bakarrik, milioitik gora izango gara ulertzeko kapaz garenak, eta hori baino gehiago ere egin daiteke, baina ohiko konsumitzaileak ez gara 10.000 heltzen, orduan horrekin, kopuru horiekin ezin dugu kulturgintza osasuntsu bat eduki ezinezkoa da, eta ezin da euskararen normalizazioa lortu, kulturaren normalizazioa lortzen ez bada. Orduan zer gertatzen da sortzaile onak izateko bai, hori beste galdera bat dalako, ikaragarri sortzaile onak daudelako herri honetan, aurreratuteko apurtxu bet, oso interesgarri da. Sortzaileak.eus, atari digitalan nortzuk sartuko dizen, nortzuk dauzen, nola sartu, asko kanpuen geratuko zielako bai, hau suposatzen dudalako abia puntu bat dala, hemen lan handia dagolako egiteko, gero hitzaldi bat ere eman zenuen atzo, esaten gabiltzena, etorri buruz ere galdetu nahi dezu dalako. Atariarekin amaitzeko gitxi gora bera? Ataria da, berria bekak 2016 garren urtean, berria, esan nahi, ari gara, egunkari batek egiten duen, bere borondatez egiten duen deialdi bati buruz, ekarpen bati buruz, eta bere medioak ditu, eta badakigu gaur egun euskarazko hedabideak ze egoera prekarioan dauden, baina hala eta guztiz ere ahalegin bat egiten du beka deialdi hori egiteko, eta 12.000 euroko beka bada. Guk aurkeztu genuen proiektua horra, eman ziguten, eta guk nahi genuen, lehen aipatu bezala, 7 kultura adierazpideetako sortzaileak katalogatu eta hor jarri, fitxetan, hor jarri, baina konturatu ginen, fitxako purua 2.250 baino askozaz ere gehiago izan beharko litzatekela. Eta adibidez gaur egun, eta gaur bertan nik jaso ditut hainbat mezu eta sare sozialetan ere horri bili dira, nola ilustratzaile bezala ez diren agertzen, nola komikilari bezala ez diren agertzen, eskultoreak ere ez dira agertzen eskultore bezala. Guk diru kopuru horrekin eta urtebeteko epean egin ahal izan duguna izan da orain dagoena, ez da? Baina atzo esan genuen bezala, hau 1.0 bersioa izan behar da, eta guk ulertzen dugu zerbitzu publiko bat dela, eta zerbitzu publiko bat den heinean, galde egiten dugu inbertsio publiko bat. Hori elikatzen jarraitzeko eta falta diren sortzaileak sartzeko. Gure bokazioa da biltzearena. Guk egin dugu hau ahalik eta sortzaile gehien biltzeko. Gertatzen dena da, diru kopuru horrekin eta epe horretan nola guk janere egin behar dugun, ezin izan dugu gehiagorik egin. Berbetan gabiltzen bitartien, gure lankideek zuzen egin dabiltzezelako errealizazio gelatik zuen sortzaileak.eus atari horretan saltxieten, bestak beste, basartzen ziren idazleetara, Katisa Agirreri klik egin edo Uxu Alberdiri egin diote orain, eta horrek bai, esteka link baten bitartez, armi armara okerrezpan hau biraltzen zaitxu be bai. Uxueren kasuan, bertzozale.eusera ere bai. Edo baldin badago sortzaile bat disiplina diferenteetan aritzen dena, hori ere sartu dugu bere fitxan, Eurentzat, interesgarri izango dabe bai, bildut egotea, nahi duenarentzat, nola zuekin harremanetan jarri, nola zuek jarraitu harremanetan jartzen? Atarian bertan, azpiko partean badago harremanetan jartzeko helbide elektroniko bat, eta atzo ere esan genuen zuzenean, guk nahi dugula, jenteak idaz diezagula, minduta daudenak agertzen ez direlako idaz diezagutela, eta gainera arrazoi osoz daude minduta ez direlako agertzen, guk egin nahi duguna da, elkarlana bultzatu, biltzea eskatzen genuen atzo, guk behar dugu kulturgintzako ekosistemako eragile guztiok biltzea elkarrekin, denak batera, sektoreka, Euskararen lurralde osoan, erakunde publikoak sartuta, elkargoa, Nafarroako gobernua, Eusko Jaurlaritza, udalak, mankomunidadeak, aldundiak,
guk ikusten dugu, eta gure jarrera hori da, bildu egin behar dugula. Eta lehen esan duan bezala, gure helburua izan beharko litzateke, guztion artean, gure kulturarentzat estrategikoa zer den, datozen 20 urte eta begira, esaterako, edo 25, edo 30, baina etorkizun epe luze bateri begira, finkatu behingoz zer den estrategikoa gure kulturarentzat. Eta horretarako, ezinbestekotzat ikusten dugu, bildu egin behar dugula. Sortzaileak.eus ataria, esan dugu, bilatzaile moduan 1.0 bertsioaren nagustatu zait, hasiera dalako hemen ondo egiteko esan daku ez dalako maituko inoiz. Hau, etengabe hobetzen eta gehitzen, informazioz gehitzen joan beharko gauza bat izango dalako. Euskal sortzaileak ikusezinak dira, gero emandako hitzaldia, galdera ikurra, amaieratik hasiko gara, kenduko diogu edo mantenduko du hitzaldia amaieran bebai? Galdera ikurrak, edo retorikoa da, ez dira, ez kara, ez kaude, eta hori ez da nire hitza, atzo esan nuen bezala, nik hitzaldian bildu egin nuen, azkeneko hamarkadan, hainbat forotan, hainbat lekutan, hainbat eragilek, sortzailek, antolatzailek, eta salek esandakoa, ez kaudela, egon beharko genuken lekuetan, eta bai ikustezinak gara. Ikustezinak gara, guk hartzen dugu beti Euskararen lurralde osoa. Aintzat hartu behar dugu, Ipar Euskal Herrian, Lapurdi, Baxe, Nafarroa eta Zuberoan, Euskara ez dela ofiziala, horrek dakarren guztiarekin, Nafarroan zonifikatuta dagoela. ETBek ez daukala kultura lantzeko estrategia bat. Euskal Hedabideak ez direla behar beste laguntzen euskarazko kultur sormena eta euskarazko kulturgintza, eta bertoko kulturgintza esango nuke ere ez, zabaltzeko. Ez dugulako bermatzen lehen esan dudan bezala, hezkuntza arautuan, esaterako, 16-17 urteko gazte bat, bere ikasketa prozesu hori amaitzen duenean, gazte batek eukitzea kulturgintzari, bere herriko kulturgintzari buruzko ezagutza minimo bat, eta esperientzia minimo bat ere ez. Ari gara modu orokorrean eta modu sistematikoan. Egongo da beti jente esaten duena, bai, ni jasotzen dut euskarazko kulturaren berri, baina ari gara 3 milioi eta pikuko eremu bati buruz. Eta hori aintzat hartuta esaten dugu guk ikustezinak garela, ez? Ez daukagu kuotarik, erakunde publikoen menpe dauden espazio fisikoetan, sortzaileak, bertoko sortzaileak gure lana agertzeko, zer esanik ez generoari dagokionez, ETB bezalako komunikabide publiko batean ere ez dago, eta guk uste dugu, horiek ez direla zentzugabeko proposamenak, segatik ez ditugu eukiko kuotak, ez? Eztabaidak beti, mai gainera ekartzie, oso berazgarria izaten da, estrategiak hildoak markatzie oso aberazgarria eta lagungarria da danontzat geure lanien, hobeto markatuta izango bagenitu danok eta gure arteko hartu emonak askoz hobeto diseinatuta egonda askoz hobeto egongo inatekelako danok bebai, baina 1.0 horretan geratuko gara, hobetzeko helburuz eta gogoz datorren atari barri bat aurkeztu da, sortzaileak.eus eta argibideak Gotzon, banderean, plazer bat, zure hautik entzutie.